musikarekin lotura daukazue, hori da zuen espresatzeko bidea kulturalki. Zelan harremantzen zarete horrekin, sortutakoarekin? Non loratzen zaizue hizkuntza modu horretan? Nire kasuan, letra guztiak euskaraz idatzi ditut, era natural batean atera zait, eta askok haibez esan izan diate hori, eskertzen du terapia bat dena euskaraz izatea, garai hontan igual beste batzuk beste norantza batzuk hartu dituztelako, o beste norabide batzuk. Eta ez dakit nik hori planteamendu hori ere ikusten dut, jendeak igual kanpora zoazenean batez ere esatizulako jo bat, eta zeratik ez duzu iten gazteleraz, gazteleraz hau iten badezu, eske askoz jende gehiago gana iritsiko zera. Eta nik horri bueltak ematen pentsatzen dut, edo guztiz kontrakoa, porque gazteleraz nire nik iten detena, nik ez dut zera asmatu, orduan, nik iten detena gazteleraz, egongo dira 1000 pertsona, ni baino asko hobeto egiten. Eta justo nireak daukan bere izgarria da, hori ez, munduko hizkuntza txiki hau baliatu detela sortzeko, eta iruditzen zait balio gehiago daukala horrek molde horietan sartzeak baino, pero beste, naturalki altzait atera beste bat gaztelera zitea, eta niretzako ez da zer gertatzen, igual beste batzuentzako bai, eta gaztelera idazten dut ere bai, inglesez ez dakialako asko, baina ikusten diot balio berezi hori, nola zirkuito handiago batera zoazenean, igual BBK Live batera, bai, Inglaterrati dator norbait eta ez daki zer dan euskera. Eta erbete esaten duala, hizkuntza berri badago hemen, eta igual bestela ez hitzaien daigarri ingo proiektua. Nik hor arrisku txiki bat ikusten dut, Esan, mugatzen dara askotan eusko parlante estena hori, eusko parlante estenara. Esan nahet, pixkat endogamikoa bihurtzen da, zen azkenean zirkuito oso txikia da, eta jo ez esan nahi mugatzen zaitula euskara kanporateratzeko orduan, hori ez da egia, baude kasu asko, Fermin Muruzaga, eta onda Txinan, berri txarrak, bai, ez dakize. Baina, zirkuito barruan zaudela, ez dakit, da baloratzen den zerbait euskaraz egitea. Eta, igual badaude pertsona batzuk erabiltzen duten euskara, alde horretik baloratzeko, baina nik uste ditzen dela, zuk esan duzu bezala zerbait naturala, ez? Ez da izan behar, horrein egingo dugu euskaraz, zirkuitotan sartzeko, o euskeraz delako, ez, euskara izan da medio bat, da azkenean espresteko zuen ezun bezua, punto. Bien zeriteke ez dakit, bira laboak inbetatzen zituen hizkuntzak, ez, hori azkenean, hori dela kontua. Biak adituziatelako beste kultur disiplina batzuekin elkarlanean, ez dantza edo ikusentzunezkoak edo, eta badaukazue gogo berezirik beste sortzaile batzuekin edo beste disiplina batekin zerbait egiteko. Ni beti oso irikita nago gauza guztitara, eta dantzaren adibidez dantzari batek proposatu zidan niri gogoatzekala horiteko, eta jode, kristona izan da. Ikustea abesti bat ze handia egiten duen dantzari batek, hori kristona da, eta proposamen guztitara irikitan ibeitzat, eta oain ez zaitu kurritzen, baina zuek adibidez Belatxen kasuan baina astu zen dituztela, ez? Disiplina... Bai, egon zen bideo emanaldi bat, egon zen margoketa, egon zen argazki proiektu batzu bai, eta bai, esan super guapo. Esperientzia, sensoriala. Ez, baina guai dago, eta gaina beste jendearen artistikoak deskurtza dituztu, eta nire bai pila gustatzen zait konparatzea ez musika eta pintura bat. Zen da tximua eta pertsona bezala, gela 188 berdinak, da nintzeko da berdina, nire kuadro bat eta besti bat iruditzen zait oso gauzantzeko, da espresatzeko bi modu, baina funtsan berdina, orduan guai dago, beti jendearekin. Gainera, dira sinergiak ez, batean zukitezun eta egiten duenak, igual banatuta txikia dira, baina elkartuta handiago bihurtzen dira, eta orduan nik uste beti positiboa dela.